asko hitz egiten da irakaskuntza dualetaz, baina agian ez dugu asko bizi. Guk nola ulertzen dugun irakaskuntza duala. Duala da nola, bai unibertsitatea, bai enpresa eta bai ikaslea hori konprometitzen dian garapen profesional sendo bat izateko. Eta hirurek elkarlanean, hiruren konpromisoen bitartez, bilatzen duguna da gaitasunak garatzea ezagutzaz haratago. Elkarlan horretan, aberastasuna lortzen dugu. Ez da prozesua unibertsitatean ikasi eta ondoren hori ikastak hori aplikatu. Ez. Nolabait da, ikasten dugu eremu ezberdinetan, egoera ezberdinetan, egoera hipotetikoetan, egoera errealetan. Ikasten dugu nire ikaskideekin, ikasten dut irakaslerekin, baina ikasten dut baita ere nire lankideekin, nire enpresa tutorearekin. Proiektu teorikoak garatuaz, proiektu erreala garatuaz, arazoak konponduaz, hor ikasten dut. Eta hori da azkenean bilatzen duguna irakaskuntza dualaren bitartez. Uztartzea, eremu akademikoa eta eremu profesionala ikaslearen gaitasunak ziurtatzeko. Eta bi eremuetan ikasten da. Lan munduan, arazoia aurre egiten, lankideekin elkarlanean, komunikatuz, defendatuz, proiektua garatuz, hor ere ikasi egiten da. Helburua da profesional on bat formatzea. Eta horretarako, hasieratekan, diseinu propio badago, elkarlan badago, eta elkarrarteko koordinazio badago helburu horretara iristeko. Unibertsitatean ikasi dutena, enpresan ikusten dut hurrengo egunean, eta enpresako arazoak, enpresako kezkak unibertsitatera ekartzen ditut, biek elkarrekin benetan ezagutzez gain gaitasunak garatzeko. Hori da irakaskuntza duala.